Eroski Elorrion duen plantan, supermerkatuetara egunero banatzen diren produktuak jaso, biltegiratu, sailkatu eta ondoren banatu egiten dira. Egunero, plataforma honetara, 150 kamioi iristen dira, eta 4.000 pale. Gainera, 140.000 pakete bidaltzen dira, estatuko iparraldean Eroskik dituen supermerkatu eta hipermerkatuetara. Orain, lan guztiaren 150 makina eta ordenadoreen bidez egiten hasi dira, eta langileek mugitzen zuten pisua 160 jaitsiko da. Guztia, Agustin Markaide, Eroskiko presidentearen hitzetan, efizientzian irabasteko eta lan baldintzako hobetzeko. Inbertsio honek errentagarritasuna eman behar dio hornidura sistema osoari. Honek esan nahi du, denden produktibitatea esate baterako handitu egin behar dela plataforma honi esker. Eta aldi berean, sistema osoarena ere. Agustin Markaidek aitortu du Eroskik oso urte txarrak pasatu dituela krisiaren ondorioz, baina orain etorkizunari baikor begiratzen diotela eta plataforma berria horren lekuko dela. Inigo Urkullu lehendakariak Eroskiren lana goraipatu du eta esan du posible dela egoera zailetatik ateratzea. Egoera zailetatik ere atera daitekeela erakusten duen adibidea dugu Eroski. Espiritu ekintzailea eta euskal gizarterako eta euskal gizarteko enpleguarekiko konpromisoa berreskuratzeko erreferente bat, adibide bat, eredu bat zarete.